batek eskatu dozt, zazpigarren autobolazioaren zazpigarren ariketaren ebazpena bidaltzeko. Bueno, zazpigarren ariketan, emoten digute funtzio bat, eta eskatzen digute egiaztatzea, adierazpen bat. C gehi E ber minus C berdin lau dala. Bueno, adierazpen hori emondako funtzioarekin harremanetan dagoela konturatu bigara. Eta, fijaten bagara, F barruan C ordezten badugu, emoten dago justu, hemen agertzen dana. C gehi E ber minus C. Horren, eskatzen bat digute, egiaztatzea, ezitzen dara C bat, non hause betetzen dan, orduan, egiaztatu behar dugu, dagoela C bat, non FC lau dan. Hori, zuzenean alda egin darbuz aplikatuz. Holan, agertzen da, liburuko ariketen ebazpenetan, web horrian zintzilik dagoen artxiboan, agertzen da holanik. Guk klasean egin duguna izan da, Bolzano aplikatzeko, modifikatzea, hemen agertzen den baldintza, zelan, egiaztatzea, FC ken lau 0 izango dela. Eta honek, adierazten digu, ze funtzio hartu behar dugu. Beraz, eraikitzen dugu funtzio barri bat, izango dana. Fx ken lau. Eta saiatuko gara funtzio honeri aplikatzen Bolzano. Bolzano aplikatzeko, lehenengo Fx, esan behar dugu jarraitua dela. Gainera, jarraitua da R osoan. Beraz, edozein tarte hartuta, tarte horretan ere izango da jarraitua. Orain, tartea topateko, muturrak topateko, hasiko gara balioak emonez, Xari, eta lehenengo balio baten, negatibo emoten badau, beste balio bat topa, positibo emongo duen. Orduan ez den gara, adibidez. F0, zer da? 0 gehi E ber 0 ken lau. Hau da, bat ken lau negatibo. Hartzen badugu, adibidez, lau, bo, sei, amar, F lau adibidez, emongo da, lau gehi E ber minus lau ken lau. Hau, honea simplifikatzen da, eta geratzen da E ber minus lau. E ber nahi duguna beti da positibo. Beraz, positiboa da. Horren, guk aldotzagu aplikatu Bolzano, 0 lau tartean aplikatuko dugu. Eta orduan, Bolzanok dio, existiko da C puntu bat 0 lau tarte barruan, non FC 0 dan. FC zer da? Hau da, C parkatu, gehi E ber minus C ken lau berdin 0. Edo, justu, eskatzen digutela. Ez hemen, Bolzanok ziurtatzen dau, edo Bolzanok dio, hause beteko dala. Hemen daukagu konprobatuta Bolzanoren hiru baldintzak, jarraitua da R osoan, beraz jarraitua da 0 lau tartean bebai, 0 puntuan negatiboa da eta lau puntuan positiboa da balioa, beraz Bolzano aliako aplikatu eta Bolzanok ziurtatzen dau, existitzen dela C puntua 0 lau tartean non FC0 dan. Hause, eta hemen enuntziatuan agintzen dana, bardina dala adierazi behar dugu hemen. Beraz, honen atzetik aldugu ipini, hau da, hause, 0 izango da, edo, que es lo mismo, bardina dana bestea.